Aitor, maila bikaina eman dezu gaurkoan, atzo bigarren Nafarroako txapelketa horretan, eta gaur hirugarren bietan Lukak irabazi dizu, baina bai atzo bai gaur maila aparteko maila eman dezu. Nola junda gaurkoa? Azkenean oso ondo joan da, nik oso pozik irabazi dugu taldean, eta ni sentsazio zonak aurkitu ditut. Egia da, egonda denboraldi bat non ez naiz oso ondo aurkitu, baina orain ja ez naiz ondo joaten, eta hori horrekin oso pozik sentitzen naiz. Zuigo oso txorrenduari handia zara, baina beldurri gabe urkiola bezalako mendate batean. Bueno, bai, egia da ni pixka bat pisutsua naiz, altua, ez? Eta pentsatzen dugu lehenengo txirrindulari txikiagoak joaten direla hobe, baina nik ondo ikusten naiz, ez? Egia da batzutan kostatzen zaidala, baina nik uste hor nagoela. Eta urkiolan nola moldatu zara, nola joan da igoera? Ondo, nik espero nuen pixka txarrago, baina oso ondo joan da. Joan gara denok, joan gara hiruak, eta ja gero hemen joan dira Raul eta Luka. Zorionak. Eskerrik asko.